Para alguno con getorri Lasto Txapelen. Kanalan ni Lasto Txapel naiz eta orain bagatko dizue Trackmania Turbo jokoa. Edo haini denet ikusiko duko nolako jokoa den eta apur bat beste joko mota batzuk ere kanalera ekartzeko. Eta badirudi hemen daudela pista sortzeko aukera eta online partida, kampaina, multijugadorea, garajea, eta orduan joan gara kampainarekin. Kampaina bakarrik eta dira nola azten den eta jokatzen den joan gara. Hemen adibidez. Vale. Teklatua, shift eta vale. Bueno, irudiak eta jokoa nahiko irudiak txarra. Eta barkotzearen irudiare ondo dago. Jokoa da Ubisofteko, ondo eta denbora berria desafío plata ahora hemen kapuru salto vale, kurro honetan adugu eta barro ahora vamos a rango pista, a ver. Vale. Voy a probar este esto va a ir ni de pulsarik onena. Ay. Ne recorda invito no chat. Hola, ya me he cerrado. 3, 2, 1.
bronze. Toma. Horrengo pistara aburra guztiak guzteko eta bar. Guazen. Looping bat. Ustea aurrera beldurri dago gainera. Wow. Efecto da polita, eta. Wow. Horrengo pista, bazen frogatzea Dinamarkako pistak. Eta bezena du joko ondo dagoela. 10 bronze. Vale.
beharko da, eta bar, apur bat estresanteagoa. Tío, plata. Va a ser... Tío, plata. No va a ser. Así. Oh, guerrero. Va a ser. Bueno, rango pista. Ditu eta txamarrak hemen azkenean, pero bueno. ¿Dónde lo metí? Haciendo vuelta de ahora. Ya no es el
Betzea. 5, 1, go! 3 laps to go. Pasen. Txarto, guazen. Ahora... Ya le dicen eso, Hey, pay attention. ¿no? Guazen. You've taken the bronze. Txarto. Agusten dituzu atxamarra jolasten. Golo Warshipen horrelakorik ez da gertatzen. Fio plata. Duel. Honda. Go. 3 laps to go. Set. Duel. Honda. Go. 3 laps to go. Hey, pay attention. Checkpoint. Guazen. Easy on the paintwork. Ez dago zurrun. Agertu ere ez dago. 2 laps to go. You mean to do that? Guazen. Try hard. What are you doing? Ez dugu. Dago. Final lap. Hey, look out. What are you doing? Oye, ez dugu ikusten, pero bueno. Guazen. Did you mean to do that? Bueno. Ez dugu garatzen. Vale. Tengo gara. Eta... A ver si daiteke orain. Desafíos. Pero ja amaitzeko eta bar, uste dut ondo gongo dela.
Guazen jugatzen. Hau, 2, 1. guazen. Jugatzea zena da. Patada máxima. Look out! Be careful! Whoa, watch the paintwork! Keep it going! What are you doing? Did you mean to do that? Careful! Yeehaw! Hey, look out! What are you doing? Vale. 3, 2, 1, go! Sweet! What are you doing? Did you mean to do that? Vale. Listo. Bueno, lagunok hau izan da dena, hurrengora arte.